Kaixo adiskideak, ikusten duzuen bezala, hementxe gaude gaur ikusi duzuen bideoaren tailerra prestatzen. Tailerrari joko dramatikoa deitu diogu, eta orain arte prestatu dugunaren arabera, esan dezaket teleberri baten antzekoa izango dela. Horrela ba, neu izango naiz kazetaria eta neuk esandako notiziak geure aktorek antzestu egingo dituzte. 3 notizia izango dira guztira, euren ustekabe eta guzti. Ikusi nahi alduzue gure teleberria? Bai. Hasi aurretik zera esan nahi dizuet. Anima zaitezte joko dramatikoak prestatzera. Oso ongi pasako duzue eta. Beno, adiskideak, gure joko dramatikoarekin edo gure teleberriarekin uzten zaituztet. Aio eta ongi pasa. Bart, Txiruka kaleko 12. atariko 6. solairuan lapurreta izan da. Lapurrak, etxeko andra gizonak lo zeudela sartu dira, atea tresna sofistikatuez ireki eta gero. Tirana Saskibaloi elkarteak Koplovich jokalariari ez dio kontratua berritu nahi izan. Koplovichek bere gorputza eta saskia soka gogor batez kateatu ditu eta bigarren aukera bat eman arte ez duela alde egingo esan du.
Larreta eskulturgileak bere azken obra handia Ibarreta erakustokian erakutsi du. Gu geu han izan gara horren berri jasotzeko eta zuei emateko. Gure erredakzioan jaso dugun azken notizia bat daukagu. Notizia horren arabera jakin ahal izan dugu poliziak lapurren arrastoaren atzetik diharduela.